jendarten banatzeko alako gidoi eskematiko bat inder, azkenean azaldu behar duena, baina jendeak ere duke ezan. Hogeita zortzi ale daudela. Soberan. Bai. Beharko. Formazio saio badakizu honezkero nondik datorren. Udaberrian proiektu bat egon zen gai hau lantzeko, eta Enrique eta 12 lagun edo ibili zineten, 12 lagun parte hartu zenuten, eta ikusi izan ez zuek eta ez dugu ez ginela nahiko aditu gai honetan, eta hobe genuela honetaz gehiago zekien baten gana jotzea. Eta hortik sortu da formazio bai. Nahi kontaktatu genuen, prest agertu zen, kanalen biltzeko, eta hori, berak emango dizkizue azalpen guztiak. Bera egitali genion zuen proiektuko emaitza hura, zuen galderekin eta, gero zuen gani jasotako galderak edidali dizkigu, eta ia argitzen diren kontu hori denak. Gaurko plangintza, badakizuela bere azalpenak, galderak, eta gero taldekako lanketa txiki bat egingo dugu, oraindik ere eztabaidatzeko egongo delako edo galdera berriak sortuko delako eta jakiteko zuen etxeetan nola egiten duzuen, bai? Proiektuan hartu ziren batek nola egiten duen, besteak zer egiten duen, batzutan kontrakoa da, ia zuen artean ze lanketa egiten zuen. Denbora jan dugunez, hasierakoa, mugatuko ditugu, laguntuko ditugu denak, saiatuko gara orden horretan mantentzen. HDR-ena egingo dugu tartean, taldekako lanketaren aurretik, eta hoxe, beraz, nahi? Eta barkamenak eskatzea, naiz da Donostiarra naizen, endaian bizi naiz eta azkenen Matutira jo naiz, eta Bueltein nire, eta horrexetik izan da nire hanka sartzea. Karmelek aipatu duen bezala, eskatu zean lana egitea edo, esan dezakegu, udarak antolatzen dituzten kultur ikuskizunak antolatu, kontratatu eta ordaintzeko orduan udalen aldetik jarraitu barreko tramitazioa eta bete barra zentzu diren argitzea izango litzateke. Horretarako, aurkitzazkegun egoera ezberdinak ikusiko ditugu, akaso zuek beste batzuk ezagutuko dituzue, baina nik uste orokorrean normalean agertzen direnak islatu ditu dela, eta horretarako bi elementu iruzezkin oso garrantzitsuak. Alde batetik, ikuskizuna antolatzen duten aldeen egoera juridikoa, eta bai eta ikuskizuna bera aurrera ematen duen artista taldeak duen egoera juridiko fiskala. Eta bestaldetik, iharduera hori aurrera ematerako orduan, nolabaiteko diru kontraprestazioa baute dagoen edo ez ikustea. Orduan, datu hauek azkenean emango digute harremanaren izaera juridikoa eta noski aldeen bete behar laboral, fiskalak eta sozialak ezberdinak izango dira. Aldi berean ere, harreman honek esango digu tramitazioa aurrera emateko orduan, zonako tramitazioa edo jarraitu behar. Sarrera bezala aipatu, hau nire ustea da, usteak herri ustel esaten denean, baina duela 4 urte esango nuke, hasi zirela igual gizarte segurantzan inspekzioak eta bai udaletan, bai kafeantzokietan, eta nire ustez bi arrazoi nagusi egon daitezke edo daude. Alde batetik, Espainiako egoera ekonomiko kaskarra, defizit publikoa dagoen bezala, eta nolabait ekonomi izkutua edo ekiditeko asmopean edo esan ezagun diru errekaudatzeko edo biltzeko estrategia bat izan da. Bestaldetik ere, argi dago ere, profesionalki aritzen diren artista talde ugari dagola, haien zerrak ordaintzen dituztela, eta nolabait hauek
salaketa publikoa egin izan dutela, eta kaixo bat agertu dutela, esan ez daizue. Gu zerrak ordaintzen ari gara, eta badira beste hainbat artista talde pilo bat, gure lanak entzen digutena, eta ez dizute eskuri sartzen. Orduan, nolabaiteko kontrola edo zorroztea. Eta kasurik argiena, esgaek bere momentuan jarritako kanpainak edo ikusitzazkegu. Ere nuke pasatzen utzi nahi, kontutxo hau, azkenean gizarte segurantzak edo ministeritza espainolak, administrazio publikoak duen kooperazio beharraz baliatzen dela, hau da, zertarako. Nolabaiteko ikuskaritza funtzio egin dezan. Esan nahi, udalek ikuskizun kulturalak edo artistikoak kontratzen dituztenean, haien nolabaiteko ikuskaritza eraman dezaten artisten ganeko. Hau da, altantza mandazta dute autonomo bezala, zerrego drantzitsue, bai edo ez. Orduan, udalak hori kontrolatu barra du, eta esan ez bezala. Eta ez dute zue kontrolatzen, nire jongo naiz, eta zue beteko ez dute, eta horrenuko ez dute. Orduan, bueno, sarreratxo hau egin ondoren, banatu bizu egun dokumentazioen artean, nik lana hiru zatitan banatuet. Alde batetik, aurkitu ditzazkegun egora ezberdinak, ikusiko ditugu, nire ustetan orokorren ematen direnak, esan dizuan bezala zuek igual beste batzuk ezagutuko dituzue, eta komentatuko ditugu. Bestaldetik, ikuskizun kultural hauek kontratatzeko orduan, kontratuek izan dizaketen izaera juridiko ezberdina, eta azkenekoa izango litzateke ikuskizun hauek tramitatzeko orduan jarraitu barreko prozedurak. Orduan, lehenik eta behin, aurkitzazkoen egora ezberdin artean, nik hiru egora ezberdinak ikusi ditut, hau da, udalak artista taldea kontratatzen duen kasua, bestalde, udala promotore edo bitartekari bat eta artiste taldean artean dagonean sortzen den harremana eta kontratazioa, eta bestaldetik, udalak, herriko artista, dantzariak, txistulariak eta haien parte hartzea eskatzen duenean, edo eta irabazik asmorik gabeko elkartea daudenean, edo eta bolondresak tarte daudenean. Orduan, lehenengo kasu hontan, hau da udalak artista bat kontratatzen duen kasuan, bi egora ezberdin aurkitu itzazkegu. Ez dena ere oso rollo juridikoa izatea, baina, ze ustez ez dut lertzen, gero epatuko dugu, ez? Lehenik eta behin, artista taldea, enpresa bezala eratu ez egotea, iardura ekonomiko zergarik ordaindu ez izatea, ez eta autonomo bezala altaman egotea, eta ikuskizun horrengatik nolaiteko dirua edo kontraprestazioa jasotzea. Hau da, azkenean udalarentzat lana egingo lukete. Hau izan litzateke, por konta ajena esaten dena. Kasu honetan, langileen estatuen araberako kontratu laborala izango litzateke. Eta, argituko dugu, zergatik. Orduan, 1995 erregetuaren bat bi artikuluak zehazten du noiz emango dan kasu laboral hau, ez? Eta, hor aipatu dizue, baina irakurtzen interesgarri utzi zait, aipatzen duen bezala, se entiende por la acción especial de trabajo de los artistas en espectáculos públicos la establecida entre un organizador de espectáculos públicos o empresario, gure kasuan udala izango litzateke, y quienes se dediquen voluntariamente a la prestación de una actividad artística por cuenta y dentro del ámbito de organización y dirección de aquellos a cambio de una retribución. Hau oraintxe ikusiko dugu. Orduan, ikusten dugu azkenean kontratu laboralen baldintzak edo betebarrak ematen direla. Hau da, antolatzailea eta artistan arteko erlazioa, jarduera artistikoa, udalak zuzendaritzara emango du eta emango ditu ikuskizun horri aurrera eramateko baldintza zehatzak, adibidez, eguna, ordu zehatzak, ze kantu kontatuko dituzuen, 6 instrumentu ere behar dituzuen, edo eta ez dakit antzerki kasuan, antzeslan hau egin batzute, hola, hau da, azkenen udalak zuzendaritza edo kriterio dizpide batzuk markatzen aidan kasua. Ikuskizunen duaren batek diru bat jasoko da, eta garrantzitsua iritze zait, azkenan kasu oso eztabaidatsu bat dagoelako, eta nik uste zuei igual buru uste asko sortu dizuena, eta hau da, talde kontratua. Hau da, langile estatutuaren 12 artikuluan agertzen den kasuan. Ze gertatzen da hemen? Adibidez, eta guri sortatu zaigu, Bilagunako norbait hemen dago? Bilagunako udaleko norbait ez? Aipatuko zuen gero kasua. Administrazio orokorrak esaten du udaletxeak talde bat kontratatzeko orduan, talde buruarekin, hau da, ordezkarekin sinatu dago kontratua, kontratu laborala dela. Eta orduan udalari dagokio, bai bete behar fiskal, laboralzei sozialetaz arduratzea. Orduan gaia, komplikatua da, laboralizatea edo beste izaera bat izatea oso elementu subjektibo eta objektibo txikien baitan egongo da.
Orduan hemen, aipatu izkizuet, hainbat sententzia, badira Auzitegi Gorenekoa, Kaneaseko lan arloko auzitegi nagusikoa, eta Gaztela-La Mantxako lan arloko auzitegi nagusikoa ere, non esate duten, talde kontratua eta talde kontratuen kontzeptua zehazten ditu, eta esaten du talde burua ez dela enpresarioa. Orduan, udalari dagokiola guzti horren kargo egitea. Eta aldiz, badira beste sententzia batzuk, ez horren aurka baizik eta egoera hori definitzen dutena, eta adibide jarriko dizuet. Demagun udalak musika talde bat kontratatzen duela. Hauek ez daude autonomo bezala altan eman da, gizarte segurantzako ikuskaritza badator, eta joino ikusten du, hemen inor ez dago altan eman da, inorek ez du kotizazio, beraz udalari isuna jarriko diot. Kasu honetan, erruduna nor izango litzateken, udalak ez ditulako bete-bero horiek bete, edo eta artistak, edo artista taldeak, ez? Eta esate dizu bezala, baldintza objektibo subjektiboek oso txikia diren arren markatuko dute diferentzia. Eta kasu honetan, sententzia hauek aipatu izkizuet, oso garrantzia iruditzen zaizkidalako, nun kasu batean, kasu berdina zen. Hau da, udalak kontratutako musika talde bat, eta hemen aipatzen duen arabera, udalak ez dituenez, naiz eta leku publiko batean iharduera aurrera eraman, ikuskizuna, udalak ez du nolabaiteko zuzendaritza edo ditu irizpideak eman. Orduan, taldeari edo artista taldeari edo musika taldeari dagokio bere betebehar fiskal eta laborari aurre egitea. Bada beste sententzia bat gauza bera esaten duena. Orduan, lehen batu dizuan bezala, Bilabonako udalan gertatu zitzaiguna edo udalak kontratu pribatu bat egintzun, administrazioak egin kontratu pribatu bat, eta musika taldeko ordezkari batekin sinatu zuen kontratua. Kontratu hortan, argi agertzen zen, zentzan aplikatu beharreko legedia, oda kontratu administratiboen legea, eta artista izegokiela altan ematea eta haien seguruak, eta haien bete behar fiskal eta zerretan eguneratuak egotea. Ikuskaritza, gizarte segurantzako ikuskaritza torri zen, eta ondoro estatu zuena izan zen, udalari zegokiola bete behar horretaz arduratzea. Kontratua laborala zalako. Zatezun, enpresa burua, taldeko ordezkaria ez da arduena baizik eta udaletxea da. 6.500 euroko isuna jarri zuen, eta guk errekurritu genuen. Azkenean demanda jarri genuen. Eta epaitegian, debate hori planteatu genuen arren, azkenean epaietzan hortan sartu. Eta pena da, azkenean gaur egun, gaurko egunean oso lagungarri izango litzaigu olako sententzia bat egitea, baina etzan fondo horretan edo mamia horretan sartu. Esan zuen gauza bakarra izan zen, udalak ez zula ikuskaritzaren kiko eragozpenik jarri, eta beraz itzegola inungo infrakziorik. Atzera eginez, azkenean ikuskaritzak esatzen zuen zen, udaletxean gertu zen, esan zuen, emaizkiazu guentxe bertan, hemen lantokian, udaletxean, lanean ari diren pertsonen identifikazioa. Eta joño, herriko festak duela 8 hilabete izan ziren, taldeak kontratu benitu, musikariak orduntxe ikuskizun entzuten, eta ez dira udaleko langileak. Eta horrexegatik infrakzioa bestela kontsideratu eta isuna jarri zeguten. Gero, zorte auki genuen eta isun hori bertamera galditu zen, baina, ikus dezazuen, azkenean administrazio orokorrak dirua biltzea juten da, ikuskaritza lan hori egiten dugu, eta edo artistak arduratzen dira zer gauek ordaintzeaz, edo estela zuek ordainduko dituzue. Bigarren kasu bezala, hau uste da argiago dela, izango litzateke artista edo artista taldea, enpresa moduan eratu egotea, iharduera ekonomiko zea ordaintzea, eta autonomo bezala alta mandan egotea. Kasu honetan, administrazioak artista edo artista taldearen eginiko kontratu pribatua da. Ez da kontratu administratiboa, da administrazio publikoak eginiko kontratu pribatu bat. Eta gero kontratuen izaren artean ikusiko dugu. Kasu honetan oski, artistak edo artistak aldaleak izango du, bete behar lan, bete behar fiskal eta laboralen bete behar horietaz arduratzeko ardura. Kasu honetan ere, lehen aipatutako ikuskaritza funtzioa ikusten da. Hau da, udalak kontratatzeko orduan, nolabait taldeari edo artistei eskari ezaiola benetan zerretan eguneratua daudela eta altak eman daudenaren ziurtagiri bat. Ere egin dezakegu, zinpeko aitorpen baten bitartez, baina garrantzitsua izango da guzti honen dokumentazioa behintzat espediente administratiboan eukitzea. Gero nolabait, gizarte segurantzo ikuskaritza balin badator, dena txukun eukitzeko eta dena justifikatu eukial izateko. Bigarren kasu bat izango litzateke, udala promotore edo bitartekari bat
dagoen kasuan, eta gero artista taldea dagonean. Nik ulertzen dena da, kasu honetan administrazioa bitartekarekin kontratu egiten duela, azken finean, ez dakit, ez dago egora errestearen, baina, bueno, nik zure gana jotzea, eta izu, nahi, folklore, folk talde bat. Zu arduratu zaite, folk taldea kontratatzeaz, eta nik zure horreko izut. Orduan, azken finean, ni udala eta bitartekari honen arteko kontratu pribatua izango litzateke. Gero hemen ere kasuistika handia izan daiteke. Izan ere, bitartekariak artista taldearekin duen harreman erlazio ez dakigulako zein da. Baina kasu honetan, nik berari horreneko diot, eta eskatuko dena da, haien nola ez, eguneratu izan izatela zergak, eta beraien bete behar fiskalak, eta laboralak, eta eguneratu izan izatela. Nik ulertzen dena ere, bitartekari badagoen kasuan, edo manager bat, talde hori edo artista hori modu profesionalan aritzen dela, ez? Herrietan dauden talde gazteak ez dituzte bitartekariak edo managerrak kanpora ateratzeko eta nolabiteko jarduera profesional bat aurrera emateko. Hemen aipatu dizuet edo jai batzordeen kasua. Osartu dut, igual nuke osartu beharko, baina, bueno, batzutan nik ulertzen dut bitartekari lan bat egiten dutela. Jai batzordeak noski ez du nortasun juridikorik. Orduan, egora ezberdinak eman daitezke. Eman daitezke, nik jai batzordeari diru laguntza bat ematea, jaiak antolatu eta kontzertuak, edo antzerkia, edo nolateko ikuskizunak antolatu ditzan, edota haiek bitartekari lan hori egitea, baina ni udalan izan ginean guzti hori ordaintzea. Egora bi eman daitezke. Orduan, karo, kasu honetan, jai batzordean noren ordezkari bat izaten du, jai batzordeak nortasun juridikorik ez du, ezingo du kontratatu, ezingo du inolako ihardurik egin. Beraz, pertsona pribatuen arteko kontratu bat izango litzateke. Hau da, jai batzordeko ordezkari den pertsona pribatua, talde horrekiko pertsonarekin edo artista horrekin egin barreko kontratu zuzena izango litzateke. Orduan hemen, noski, segun eta artista honen egoera zein dan, lehen epatu duguna, autonomo ez dela altan eman dagoen, bai edo ez behiztara gaunetza dituen, egoera ezberdin izango da. Autonomo ez dela altan eman ez bali dago, pertsona konkretu hori dagokio horren kargu egitea. Baina, karo, kasu, udaletxeak diru laguntza bat eman bali madu, subsidiarioki ere nolabaiteko erantzunkizun eduki dezake. Orduan, horrexegatik izaten dizuet, udaletxeko teknikari eta espedientea txukun egiteko eta gauza guzti horiek ordenatu eta argi gelditu daitezela. Ez da, bueno, honi jai batzordeari diru ematea eta intzazuna edezuna. Eta gero ikusiko dugu, bintzat eskatu, justifikazioa, artisten egoera zein dan, artisten egoera regulazatu behar dan bai edo ez, artistei dagokien eta guzti hori espedientean txukun egitzeko. Azkeneko kasua edo, nik ustetena izan daiteke, udala herriko artistak edo dantzariak, edo txistularien parte hartzea eskatzen duenean, edo eta irabazi asmorik gabeko elkarteak ikuskizun kultura bat ematen dutenean, edo eta bolondresak aritzen diren kasuan. Kasu hauetan, ulertzen dut, ez dagoela diru ordenketarik. Hau da, azken finean, txistulariak, herriko txistulariak, dantzariak, ez dute olako, ni baino eta joango ez dute, baina ikuskizun baten gatik ez dut izborezko dirutza irabaziko edo kobratuko. Orduan ere, ulergarria da ere, ez dagoela nolabaiteko bete behar fiskal, laboral edo sozialik. Kasu hauetan, kontuz, adibidez ez dakit, ikuskizuna egin eta sarrerak salduko balira, nolabaiteko irabazi bat dago. Orduan, karo, askotan badekit ere taldeek edo esatutela joño, sarrera jarri dituzuen, nik sarrera horien portzenta bat nahi dut. Karo, eske portzenta bat jaso nahi bali maeztu, orduan bai dagoela diru kontraprestazio bat. Eta diru kontraprestazioa dago ginean, bete behar fiskal eta laboral batzuk izango dituzu. Orduan, nik gomendatzen dizuet, gauzak aldez horretik ongitze egitea, eta adibidez sarrera jartzen diren ginean, sarrera horien diruan nolabait udaletxentzat izatea. Kasu hauetan, nire ustez modu errexena, aritzeko modu errexena diru laguntzena da. Azken finean, nik udal bezala hainbat diru laguntza ematen maizkiote dantza taldeari, txistulariei, herriko kultura
bultzatzera aritzen diren taldei, gero nolabait eskatu bai, diru laguntza ematen dizuet, baina herrian egin barreko festetan edo egun berezietan parte hartzeko konpromiso hartzen zute. Azkenean kultura bultzatzeko modu badalako. Hore epatu dut ere, diru laguntzen plan estrategikoan sartu zazue, ez da izan azkeneko momentu gauza. Azkenean ikusten gai gera estatuko abokatuak ere, herrietan diru laguntzen plan estrategikoa errekurritzen gai dela. Esan ez dialako gauzak txukun eta horretiz ongi antolatu eta bideratzen. Igual, zue bideratuko galdera batean, aipatzen zertzan hobe, hitzarmen bat egitea edo deialdia egitearena. Biak legezkoak dira, ez dut ikusten inungo problemarik ez bata eta ez bestean bide hartzeko, hori bai, administrazio publikoa garen ginean, duere gabe gardentasun handiagoa izango du deialdi publikoa izaten dunean. Baina, biak posiblea dira, hitzarmen batekin egiteko aukera badago. Ere esan nahiko nuke, eta galdera batzuetan ere agertu da, ikuskizuna egiteagatik diru kopuru handia ez direnean nolabait gastu hauek sartzeko aukera ez dakit ikuskizuna sortaraziko gastuen artean. Hau da, ez dakit, taldeak bazkaldu izan behar balin badu, tiketa hartzea, edo eta desplazamendu txikide bat egin balin badu, gasolinan tiketa hartzea, edo eta instrumentu bat alokatzeko diru ordu hori izan balin badu, tiketa hori jasotzea. Ez dira kantitate handiak, baina bai hori justifikatzea eta partidan barruan edo, eta espedientan agertzea ikuskizun kultural sortaraziko gastua, eta tike guztiekin noski guzti hori justifikatu egitzea. Aipatu dut ere, igual Bolondresen kasuan izan daiteke, askotan kaleetan, edo leku publikoetan ikuskizunak aurrera eramateko orduan, udaletxean aldetik kontutan hartu beharko degula nolabaiteko udal ordenantzarik edo hortako baldintzak baote dagoen. Udalak antolatzen badimo ez dute arazo handirik ikusten, baina askotan igual musika egiten edo antzezlana egiten hasien talde bat udalari eskatzen badio izu, nik kalean olako ikuskizuna egin nahiko nuke, noski hori udalak ikusi dezalaz, udal ordenantza baote dagoen, leku publikoa okupatzeko baldintza zeintzu diren, bai eta dirua jaso bar balin badu, ere, ez? Baina, lehen epatu zuen gauza bera, kontuz sarrerak egongo balira. Azkenean, ni Bolondres bezala, jarduera bat aurrera ematen balin badet, sarrerak salgai jartzen badut eta hori etekima balin badet, ja, lehen epatu ditudan bete beharrekin eta hasiko ginateke. Orduan hori aipatuta, eta lehen esan zuen bezala, bi kontratu mota argita garbi ikusten dira. Bata, kontratu laborala, aurretik aipatugun kasua, nun egongo ginateke udalarentzat lana egiten duen artista talde batekin, eta artista talde hau litzateke IAen altan emanda egonda, edo eta autonomo ez dela altan egonda. Orduan, hori epatu dizuet, badago artisten araubide berezia, eta lehen irakurri zuen bat bi artikuluaren zehaztetukoaren arabera, zentzu diren baldintzak. Azkenean, lan harreman normalaten baldintza dira. Pertsonala, borondatezkoa, besteren konturako egindako lana, horrendoko jarduera eta menpekotasuna. Araudia ere, kontutan hartu barreko araudia horre aipatzen dizuet, ordu ez dute eta uste ez dela aipatu barrik, baina tramitazioan bai, ez dakizuei dagokizuen lan hori egitea, igual udalan beste pertsona batzuk eman dute, baina duare gabe, artistari altan emarko zaio lana, hau da, ikuskizuna egin behar duen egun bakoitzeko eta ordu horiekiko. Eta bukatzerakoan noski bajan eman. Imprimakiak, TEA BS imprimakia bete beharko da, ondoren langileak TC laubos dokumentua sinatu beharko du, eta udalak gizarte segurantzari dokumenturi bidali, gero ere kotizazioa giria noski, TC bat emeritzi eta TC 220 boletina beteaz, eta artista altan eman beharko da dagokion kotizazio taldean. Hori epatu dizuet, kategori profesionala da, zazpi dira, baina arruntena, hirugarrena izango litzateke, aktoreak, abeslariak, dantzariak eta abarrekoak. Gehienetan, nik uste, martxan jartzen dugun kontratua edo tramitazioeran, administrazio publikoak egikaritutako kontratu pribatua da.
berriz esaten dut, ez da kontratu administratibo bat, ez da obra kontratu bat, ez da zerbitzu kontratu ertxio bat, da administrazio publikoak egiten duen kontratu pribatu bat. Horre, aipatzen dizuet, 2011 legegintzako errege dekretuaren 19.1 artikuluan, argi eta garbi agertzen da, aipatzen duen gainean, los contratos de servicios que tengan por objeto la creación e interpretación artística y literaria y los de espectáculos comprendidos en la categoría 26 del mismo anexo no tendrán carácter administrativo. Bigarren ere eskainiko 26. atalan ikusten dugu bertan agertzen dela servicios de esparcimiento culturales y deportivos. Oinarri berdina du, ere legegintzako errekretu berdinaren 21 artikuluan, non aipatzen duen, son contratos privados los celebrados por una administración pública que tengan por objeto la creación e interpretación artística y literaria o espectáculos comprendidos en la categoría 26 del mismo anexo. Orduan, argi eukizazue, kontratu pribatua dira, eta eragin eta iraungipenaren dagokionean zuzenbide pribatu aplikatuko da, aldiz, tramitatzereko orduan, kontratu administratibo batek aurrera emateko eta tramitatzeko jarritu beharko prozedura berdina eduki beharko du. Beraz hori, kontuan eduki, ez da kontratu administratiboa, kontratu pribatua da. Baita ere, eta hola pixka saltxeatzen, Espainiar Ogasun eta Administrazio Publikoko junto kontsuntiboaren txosten bat topatu nuen, eta bertan oso argi esaten zuen, administrazioak egineko kontratu pribatu bat zala. Eta kontratu laborala izateko aurretik aipatu ditugun xehetasunak edo baldintzak eukibako dituzke, hau da, menpekotasuna eta udalaren zuzendaritzapean egindako jarduera izatea. Eta azkeneko zatian edo sartuta, kontratu laboralen tramitazioa oso gainetik aipatu dut, baina, ikus dezazuen kontratu laboralan jarritu garreko pasoa zentu diren, baina kasu honetan kontratu pribatuak, administrazio publikoa egineko kontratuak aurrera eramateko orduan eukitzazke egun bi tramitazio edo prozedura mota. Hori diru kopuruaren, ikuskizunak balio duen diru kopuruaren araberako kontua izango da. Ze ikusten dugun bezala, 1.000 euro baina gutxiagoko kopurua izango balu, bezak ondut hartu gabe, zerbitzu kontratu bezala tramitatu izan genuke eta prozedura negoziatu moduan. Kopuru hori 60.000 euro baina gutxiago izango balitz, ez genuke zergatik publizitatea eman beharko. Ez iragarkirik Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta ez ezerrez. Zuzenean hiru enpresarik, hiru artistekin harremanetan jarri, gonbidapena egin, eta horre aukera edo proposamen onuradunari esleitu. Beste kasu bat, eta nik uste dela, azken finean, gehienetan sortzen zen kasua dela, kontratu txikien kasuak, kontratu menuen. Azkenean, hemen, diru kopurua 18.000 euro, baina gutxiagokoa balin bada, gauzak asko erresten dira. Eta nik uste gehienetan ematen zen kasua da. Orduan, 18.000 euro, baina gutxiagoko balioa duen ikuskizuna den kasuan, eskatzen diren gauza bakarra da artistak aritzeko gaitasuna eukitzea, eta ikuskizuna egikaritzeko gaitasun profesional nahiko izatea. Orduan, tramitazioan nahikoa izango litzateke ikuskizun horren gastuaren onarpena eta faktura espedietan agertzea. Horrekin nahikoa izango litzateke. Eta guztiz ere gomendatzen dizuet kontratu pribatu bat sinatzea. Eta kontratu horretan dena agertzea, gori ikusiko duen bezala kontratuen gutxieneko edukia, baina hori agertzea zein dagokion bete behar fiskal, laboral eta sozialen ardura, hau da, artista taldeari. Bestelaz, udalak arazoak eukitzeko aukera edo arriskua izan dezake. Orduan, bukatzeko, hor galderen artean ere agertzen zen kontu bada, kontratuaren gutxieneko edukia, hau 3/2011 legegintzako erregertuan agertzen da, eta hau da gutxieneko edukia, orduan hori aipatu dizuet, kontratuan parte hartzen duten aldeen identifikazioa, hau da, udala eta artista edo taldearena, edo artista taldearen ordezkaria, kontratua sinatzeko aldeen aritzeko gaitasuna, kontratuaren objektu bera, edo ikuskizuna, kontratuan aplikagarri den araudia, kasu honetan 3/2011 legegintzako errege dekretua eta tramitaziorako erabili dugun legedia, kontratuara atxikitutako dokumentuak. Hor, aipatzen dizuan bezala, ongen litzateke, artistak gizarte segurantzan alta eman daudela eta ogasunarekin
eguneratua daudenaren ziurtagiri bat izatea. Gero ikuskaritza etortzen bali bada, izu, nik hau badet, eta artistak edo musikoak esantzian, eguneratua zegoela eta ez da problemarik. Baita ere, eta ez litzake problemarik egongo ere, zinpeko aitorpen bat, eta artistaren zinpeko aitorpen bat espedientean jasotzea. Ikuskizunaren prezio edo kopurua, kontratuaren iraupena, eguna, hasiera, amaitzeko orduak, prestazioa da ikuskizuna bera jasoko den baldintza zehaztea. Eta hor ere, lehen aipatu dugun hori udalaren dependentzia ez izateko, nik bai sartuko nukela klausularen bat, edo bai esango nukela, lehen izan duen bezala, artistek kantatuko dituzten kantak haiek erabakiko dituztela, haiek izango dutela ikuskizuna pixkat, denbora regulatzeko aukera, luzatzeko aukera, edo erabili beharreko instrumentuak haiek erabakiko dituztela, edo aukera izango dutela ikuskizunaren zehar beste pertsona bat igo eta beraiekin aritzeko, edo horrelako gauzak azken finean udalaren dependentzia ez dagoela justifikatzeko. Baita ere ordainketa modua jaso beharko du kontratuak, kontraturaren erresoluzio arrazoiak, legegintzan ditugula zentzu diren, eta prezio ordainduko duen aurrekontuaren partida. Hala eta guztiz ere, eta interes orokorra eta ordenamendu juridikoaren aurkakoa ez diren beste klausula asko sartu daitezke. Beraz, hau ez da hertsia. Udalan beste nolabaiteko klausulak sartu nahi balin baditu, aurrera beste partea ados balin badago, ez da inongo problemarik izango. Orduan horrekin amaituta eta zuk galderak direla eta batzuk hemen apuntatua ditut, eta norbaitek aipatzen zuen, herriko talde edo beste dozinekin egindakoak fakturak aurkezten direnean, hau da, BCG gabekoa, IRPF-ko erretentziorik gabe, hauek onartu bate dituen edo ez. Lehen esan dizudan gauza bera, justifikatu dezakegu, karo, baldin eta horretik hauekin adostu balin badago, ez da deia izan, plazan jotzen edo musika egiten hasiko naiz, eta gero faktura bat, ez ez. Duela gabe horretik udaletxarekin intzindako kontua izan barko litzateke. Eta nik hor, bai ikusten dela ikuskizunak sortaraziko gastuen arteko, ez dakit, faktura edo dokumentuan artean. Noski, dena ongi justifikatu egon dadila, ez da izan 800 euroko faktura bat, eta gero justifikatua bakarri 100 euro instrumentu bat alokatu dutelako. Esaten zuen bezala, diru publikoa da, administrazioa gera, eta dena alik eta garrentasun gehien egiteko edo, gauza guzti horren justifikazioa izatea. Baitera norbaitik aipatzen zuen, eratu gabeko elkarte bati diru laguntza eman beharko litzaioken edo ez, auzoko festak antolatzeagatik, edo eta pertsona fisiko bati zuzenean ematea. Hombre, gauza bera, administrazioa gara inean, hobi izango da pertsona fisiko bati diru laguntza ematea. Naiz eta jai batzordeko ordezkari izan, baina pertsona bat bertan ageri izatea, eta gero noski diru laguntza honen justifikazioa udalari bueltatzea. Eta kasu, bitxia ez, baina norbetek aipatzen zuen musika eskolako irakasle batek, herriko talde batekin aritu, eta kobratu egin nahi duenean. Noski, pentsatzen, eta aurretik udalarekin hitz egin da egon barko litzatekela, ez da zerbait espontaneoa izan, eta gero udalari esan gaizu, ni musikaria naiz, ni profesional naiz, eta orain gordin ez du. Ez du olakorik esan, eta orain itzait ez torri olakoarekin. Zure kontu eta zure borondatez egindako ez da balin bada, ez horren horren erantzule naizela esan ez. Orduan horrekin, ez dakit, igual rollo juridiko egia izangote den edo, eta zuek seguruna beste 1000 kaso ezagutuko dituzue, horren inguruko aipamenak edo denen artean argitu beharreko kontua balin badaude. Jaso ez duen informazio... Nik azken dena zuek oso argi eukitzea, ze kasuetan kontratu laboralan, ze kasuetan administrazio publikoak egineko kontratu pribatua, ze kasuetan ematen diren egoera horiek, eta gero horiek antolatu eta tramitatzeko orduan jarritu beharreko prozedura zein den. Gehiema gero gizarte segurantzan ikuskaritzan ondoriak jaso ez ditzagun.
Ez dute hemen sartu horrekiko etorri daitezkeen arau hausteak eta infrakzioak eta santzioak, ze espero dut alakorik ez egotea. Baina, bueno, jakitea, uste dene badakigula nahiko fuerteak izaten direla, eta ez diala bate gustukoak izaten. Herrian baldin badaude mendizale batzuk, eta igual mendi astea egiten dugu, eta herrikoei esaten diegu, zuek egindako diaporama eta proiektatu, itzaldia eman, eta gero dirua emango dizuegu. Eta hor, ze kontratu? Nik diru laguntza bezala ingo nuke. Azken finean, nor kantolatuko hori, herriko menditaldeak edo... Udalak, bere? Udalak bera zuzenean. Sortaraziko gastu bezala. Azken finean, jende hau mendizaleak, ez? Esan mendizaleak, herrira joan, ikuskizuna, diapositibak, emanaldiak, hau eta beste. Nik bai sartuko nukela, azkenean, jardura konkretu horrekiko gastu bezala da pertsona hauek, herrira etorri dira, gasolinagatik ez dakit zenbat horren dute, proiektorea ez dakit proiektorea udalaren adan edo haiek ekarri duten, holako gauzengatik. Hori ez da sortzen lan harreman bat, ez da lan harremanik sortzen. Eta pentsatet udalan partetik hori izango dela partida batzuetan olako gastuetarako partidak onartuak. Ez? Gastua da, enroioa da, aberria... Ez dago lan harremanik, Ez da kendu behar ezer, seguridade sozialetik edo retentzioa edo ezerre? Kaso honetan nik bolondrez bezala ikusiko nituzke. Edo... Bai, eskatu bai, baina udala ez dago behartuta. Bai, ni badakit orain artean, beti da nik nola funtzionatu dugu, eta ez da problemarik egon, eta nik oso gaina oso ondo ditzu zaite. Baina, ikusita zer etorri dan, eta eskua sartzen adira, olako gauzetan, esan dut, udalak bizkarra zaindu, eta nolabait hori justifikatzeko aukera izan ezala. Baina ez kanbotek etorri, haizu, zu alta hemen barria zu hemen, aurren du barezu, kontuz. Hemen jardura bat edo ikuskizun bat egingo zu, eta gastu bezala horren zu, hau, baina zu justifikatu dira zu hori. Irabazteko asmorik, eta emanaldi baten truk esan zegoen, hartu baino dugu. Baina fakturak bestarik marko litzateke? Bai, parkatu ez. Esan nahi nuen musika elkarte bat, eratua, inungo irabazteko asmorik gabe, emanaldi baten truke edo faktura bat orkestu du, eta bezetik zergu itxita da, zegoeretan gabe. Kotizatu beharra daukagu, baldin badator bizarra. Irabazi asmorik gabeko elkartea da? Irabazi asmorik gabeko elkartea da? Nik ez ulertzen den. Ez, nahiz eta 3.000 euro fakturatu, ez dakiz emanaldi... Hori da. Ia sortzireun, 3.000, o sortzireun berdin zait. Bai, ulertzen dut, eta esaten zuet, behintzat dena justifikatu agertu dadila. Seguru edo, ez da, baldin badator, donostitik baldin badatoz... Nik aipatu izan bezala, oberena, erresago izaten da herrietan eta eskualdean subentzio diru laguntzen bidez aritzea. Ematea izuzuk, aurrera zure eginkizun kulturalekin, baina hori bai, nik hemen herrian parte dut eta ez dut horregatik kobratuko. Karo, baina diru laguntza jasotzen baina zu, eta gero baina diru eskatzen baina zu, ez. Zuek hor jokatzeko aukera, karo, esken mendena izan da, nik eustar gauza ingoan, eta dirua, baina zuek administrazio publiko bezala hori justifikatzeko beharra ez dute. Eta alik... Bai. Diru laguntza bat emateak suposatzen du, aldez aurretik, prestatu behar etxuzu oinarriak, konkurrentzia kompetitiboa, hor, izketan nahi geaneako ez detuzte pena merezi duenik, esanet, lan izugarria da, eta askotan ez da kasu gaina garbi helburua zein izango da, eta hori dira emanaldia sortzen. Hor jokatzeko tarte, bai. Elkartea irabazi asmorik gabekoa baldin bada, onartzen ditugu
nuke, 3.000 euro, bueno, askotxo da, hortik bera, igual, zera nuke, abesbatzak daude Gipuzkoan asko. Bakoitzak igual edukiko du subentzio bat, subentzio horrek ez ditu betetzen behar dituen desplazamentu gastu guztiak, edo arropak, edo ez dakit prestaketak, edo dieta konzeptuak, orduan emanaldi bat egiten dutenean, gaurriko eskatzen dute truke. Orduan hori, baldin bada, irabazi asmorik gabekoa, ala baldin badago aitortua eta onartua, besterik gabe faktura bat egingo dizu, bezik gabe emanaldi batetik, ezta? Udalak ez dauka zertan, ez altan eman beharrik hor parte hartuko duten kantariei edo dantzariei edo denakoei, ezta? Hori iguala da. Ez da, horregatik esan dizu eta askean diru bat jasotzen danean, ikuskizun horrengatik horrek ekarritzazkela arazotxoak, esaten nahizu, hemen, animo de lucro, hemen norbaitik dirua irabazi du, kasu honetan zuk aipatzezuna, irabazi asmorik gabeko elkartea dira, kako txartean. Haiek ere badituzte haien gastuak eta, Karo, baina nolabait eskatu haiei ongi justifikatzeko, haizu, 1.800 euroko faktura pasatzea zu, nik hau justifikatu barra dut, ez da dira izan, tiketekin edo alden moduan. Esan edo, zuek babesteko gehien bat, zuek babesteko, ze karo, haien erresa da, nik faktura pasatzea kobratzea eta, nola? Bai, lehen aipatu izu dana. Diru irabazi bat, kontraprestazio bat egon danean, gizarte segurantzak esan dezake, hemen abesbatzak ikuskizuna egin du, entzunaldia, kobratu egin du, eta hauek altan daude, kotizatu dute, eta zuek arazoak izan, noski. Ez da gore arresa badakit, eta askotan oso indefinitua dela, eta horrexatik esan dizuet, erizpide txiki batzuk, bai objektibo zen subjektiboak aldatu izaketela ere egoera. Nik ere ez dut esaten dena, zehatz, mehatz, 3.000 euro dena, perfecto egon barra, baki hori egitea izenezkoa dela, baina azken finean ere diru laguntza bat emate dizunean antzerkitalde bati edo, hau kultura sustatzeko diru laguntza da, zuk herrietan jamako zen bar dituzu, eta gero justifikatzen guzti hori ez da diruan neurtzen, baina justifikatzen diru hori erabili dezula kultura herrian edo eskualdean bultzatzeko. Bai. Bai, ulertzen da, bai. Baina hor eskatu edo pixkat estutu eta esan, azkenean guk diru laguntza emateko pres gaude, dudarik gabe, baina zintzo jokatu eta justifikatu alik eta gehien. Bestela ze arazoa guk izango dugu, eta alduden urtetan ez dut diru laguntzerik izango. Azkenean diru laguntzetan emabarreko dirua, isunak ordaintzen erabiko dugulako. Aldea ikusten dut, guk adibidez egiten dugu urteko diru laguntza deialdia, ez? Eta hor, diru desente, egun proiektutik gora diruz laguntzen ditugu, eta bar. Karo, horren filosofia da, nolabait, taldeek beraiek egin nahi dituzten ekintzak eramaten dituzte deialdi hortara. Baina, udalak bere ekimen propioz antolatu nahi badu, ez dakizarren eguna. Hor, hasteko hasiera borondatea udalarena da, bai? Osea, nik diferentzia ikusten dut, eta guri adibidez gertatzen zaigu, handatza egunean,
baserri bateko traktorezaleak trastea garraiatzen ditu, eta gero, zeiten dezu horrekin. Esan nahi dut, eta hor, borondatez eta traktorezale, esan nahi dut, bera, nolabait, udala joaten da harengana zerbitzu hori eskatzera, ez? Eta hor, zuk esaten desunan arabera, irtenbidea izango litzake diru laguntzen batea. Baina diru laguntza, ze diru laguntza mota, ze deialdi orokorreko diru laguntza bat ez da, berez hori ez da. Diru laguntza izendun bat, gure kasuan baditugu korrik, kilometroak, ez dakitze, ja aurrez partidetan zehaztuta daudenak ze diru kopuru izango duten. Orduan, batetik, kasu hortan, nire ustez behintzat, nolabait, ez da talde bat, ez da partikular bat, diru laguntza bat eskatzera doana, udalarena delako ekimenaren borondatea, eta, ez da, pixka bat hor, ze ikusten duzu? Lehengan behatu duzu dana, diru laguntzak emateko orduan, edota hitzarmenak sinatzen baldin badira, hor argi agertzea, kultura sustatzeko emandako diru laguntza da, baina herrian bertan, ez dut esango, udalak beti eskatzen duen heinean ikuskizunak edo emanaldiak eman marko dituzu, baina bai eskatzea, izu, deialdian hori jasotzea, edo hitzarmenean hori jasota egitea. Zagite... Kasu honetan, esan dizu dana, sortaraziko gastu bezala sartu, zenbateko diru kopuru da hori? Kopuru handiak ez diren heinean, nik hor sartuko nuke etiketekin edo justifikatua edo nolabait horren ordainketan justifikazio egitea. Ez dira kopuru handiak. Azken finean nik uste gizarte segurantzak edo nahi duena da, lehen esan dizu dana, dirurik aiei ez eskapatzea, eta diru kopuru handia mugitzen denegunan, hor beti urdai azpikoa dago, eta horrea jungo gara. Horako diru kopuru txikietkin nik uste arazo handigirik uste dute, gero seguro egunero historia dituzuela, baina... Eta beste galdera bat, lehen aipatu duzu kontratu pribatutan hori agiriak eta eskatzea dena, ez? Guk adibidez egiten duguna da, jaietan da, adibidez musika talde bat baldin badator, normalean ohituraz beraia bidaltzen dute, olako klausula batzu bidaltzen dituzte. Guk horri ematen diogu, zuk esan duzun bezala, kontratu administratibo baten forma, bai? Eta beti beraiei erantzi arazten diegu nolabait beraiekin egiten dugun hitzarmen hortan beraiek egunera daudela justu jartzen dugu, nolabait formula hauxe da, ez? Kontratu honen xede den zerbitzua egiteko hartuko dituen langileak direla eta halako taldeak lan arloan, gizarte segurantza arloan eta laneko segurtasun da garbitasunen arloan indarrean dauden lege xedapen guztiak bete beharko ditu. Eta administrazioak ez du erantzukizunik izango xedapen horiek betetzen ez badira. Udalak, hala eskatuz gero, halako taldeak honen inguruko dokumentazioa aurkeztuko du. Ez dugu guk zuzenea, ez gira ibiltzen papeleo guztia eskatzen, baizik eta egiten dugu zeharkako bidea hau ez, esan ez. Egon behar dezu, egunera egon behar dezu, eskatzeko aukera dugu, ez pasaude, erantzukizuna zurea da. Zuzena dau? Galdera. Zuzena bai, baina... Ezkea papele hortan sartzen. Zuzena bai, baina nik eskatuko nuke. Eskatu alare. Eskatuko nuke eta kontratuari gehituko nuke dokumentazio guzti hori. Zehaiek esan dut, bai, oso ongi nisinaten eta akito. Baina lehen esan duzuna, gizarte segurantzak esango du, haizu, zu administrazio publikoa zean ginean, zure bete beharra, hauek, artistak eguneratu daudenak ikuskatzea da. Eta ez duzu egin, ez duzu nunez hori egin, infrazioa zuretzat izango. Nik, gomendazio zuet, dokumentazio hori, kontratu hori atxikitzea. Eta dokumentazio hori zinpeko aitorpena, baina nahi hau nuke dokumentazio guztia gertzea. Eta talde esatea, niri hori karra jazu, bestela ze
arazo gitzazke, eta zu justifikatu hori zu, eguneratu zaudela, eta altan eman zaudela, eta ongi dago, eta askotan egiten da, baina, bueno, babes gehiago izateko edo, ni dokumentazio hori eskatu. Lehen aipatu duguna, igual hemen ez dago oso garatuta, baina, karo, bitartekaria ze funtzio du hor. Bitartekariak artistekin ze erlazio mota du. Bitartekaria managerra da, taldeko ordezkari bada, ikuskizunak antolatzen dituen enpresa pribatu bada, azkenean hori bitartekaria den gainean, esango da, nik ikuskizuna lotu ingo dut, nik taldea eta zure arteko bitartekari lan ingo dut, baina akaso bete behar fiskal eta laboren ardura nire ez da izango, edo artistena izango da, edo zurea izango da. Lehen esan dizuena, normalean bitartekari bat parte hartzen duen momentuan, edo manager bat parte hartzen duen momentuan, ulertzen dut talde profesional badala, edo artista profesional badala. Zaki nik txalaparta jotzen bat, gustatzea lako, beste manager bat izango bitartekari bat. Baina horre, karo, ikusi beharko litzateke erlazioa zeintzu diren, eta artistak nor zegoreatan dauden, bai. Artistak, karo, bitarteka bai balima ez du, baina artistak altan eman ez balima daude, udalak altan eman marko ditu, eta kontratu laborala izango da. Osa, kasuistika izan daiteke, ni hemen kasu orokorrenak edo normalena saiatzen, esplikatzen saiatu naiz, baina ez denezken mila. Horrexegatik beti, babestu zaitezte, eta gauzak eskatu eta ikusi, eta... Bitarteka balima, azkenean zu bitartekarekin kontratu bat sinatuko izu, kontratu pribatu bat, nun ikuskuzun horren baldintzak eta xetasunak jasoko diren. Karo, nire udala bezala eskatuko nuke edo, haizu, bai, osongi, baina haiek altan eman egon daitezela, ni ez nahi zortaz arduratuko. Baina haiek ez dena, hori ez da nire arazoa, hori konbondu zaite musikataldeak. Bai, eskatu ezakezute, eta nik eskatuko nuke. Nik eskatuko nuke. Igual, ez dakit, zorrotzegia izaten gai naiz, baina... Horrezkaritza edo. Azken fina ez du, enpresa hori bitartekari lan egiten gai da, nik ulertzen dut, bitartekari lan egiten da, azkenean zuzenean ez duzu taldearekin kontratatzen, bezik eta enpresa edo bitartekari horrekin, eta ura arduratzen balien bada tramite guztiek egiteaz eta, hobe. Bai, noski. Kontratu pribatu bat. Hemen 8.000 eurotik berako... Nik beti egingo nuke. Azken finean kontratuan gauza guztiak ezaztuko dituzu. Aipatu ditudan gutxieneko edukin hortan agertzen dira. Objetua, prezioa, ze partidatik ordainduko dan, ikuskizuna aurrera eramateko baldintza zehatzak, gauza guztiak jasotzea, asko zobe. Azken finean espedientea asko osatu egongo da, eta udalak ere, garantia eta garrentasun gehiagorekin egindako espediente bat izango da. Bestelaz, baliagarria da bakarrik faktura egotea, baina nik nahiago nuke kontratu bintzat egitea eta sinatzea.
ikusi ez duen bezala kontratu txikiak egiteko kopura 8.000 eurotik berakoa da. Aipatu dizuedan ikuskizunak sortaraziko gastu bezala sartzeko, hori ja zuek ez dakit baloratu beharko zerbait da, baina nik ulertzen dut 1.000 eurotik berako kopuroak izan daitezkela. Esan dizuet, afaria, gasolina, edo olako kontuak. Edo traktorea, beza gabe. Gabe. Baina hor ze faktura pasako ez du beza eta IRPF-arekin zeini? Baina adibidez pertsona bati pagatzen badiozu 100 euro, 500 euro, kolaboratu dulako, ez dakit, traktoriakin zer ekartzen, edo lagundu dulako, ez dakit, zer nahi gauza. Horri 100 euroko faktura, esan ezagun, igual, o agiri bat, edo ziurtari, rezibi bat, igual aurkezten dizu, beste gabe. Hor IRPF-a ez da... Lehen aipatu duguna, IRPF-a retenitzen hasten giren gainean, ja hor retribuzio bat eta zitzeiten gaia. IRPF-a retenitzen dugun momentutik, IRPF-a retenitzen dugun momentutik, retribuzio bat edo diru kontraprestazio bat eta zitzeiten gaia ulertu daiteke, edo ulertzen da. Orduan, kaso horretan ja, zibargerak, kotizazioak, altak, patatin, patatan. Azken finean, argi utzi behar duguna da, kasu horretan, edo bolondresak, edo herriko dantzariak, edo bere ikuskizunarengatik, edo bere iharduerarengatik ez dutela diru irabazi bat izan. Azkenean, nik diru irabazi bat detenean, suposatzen da, lan bat egin detela. Eta lan bat egin balin badet, diru retribuzio bat eukidet, eta IRPF-a erretenitu jazu. Komentario bat, musikariekin lotuta, batez ere. Lanketa honen kontrako edo beste ikuspegia eman zuten musikari elkarteak hitzaldi bat antolatu zuen kontu honi buruz, baina beste ikuspegitik. Musikariek ze bete behar dituzten honako kontratuetan eta musikariko hortaz arduratzen denarekin egon nintzeni, Kataluniako enpresa batekin egiten dituzte kontraktua beraiek, eta hitzaldi edo lanketa horren grabazioa badugu. Beraz, hori ere nahi baduzu sarean edo igoko dugu aholkularitza enpresa bateko ongi gulitzateke. Eman zuen, eta nire, zuek izketan ari zineten bitartea, zuei ere orain etorri zaizuela ez, inspekzioak eta beraiek ere hasi direla arduratzen zer gertatzen den honekin. Hau da, ez dut uste lehen errezago pasatzen ziren gauzak igual izango ziren, eta orain beraiek ere esan dut, guk ere bete behar ditugu. Eta hor ere, arek esaten zidan azain, arazoa izaten dela, ni bat emanez biolinista profesional bat, nahiko argi dago, zebera altan handago da musikari gisa. Arazoa dela, torlojoak lan egiten dut, baina asteburutan talde bat lantzen dut. Dirua irabazten ari naiz. Kasu batzutan asko. Hor zer gertatzen da. Nik lan daukat, dena lehen ez daukat, baina gero zer gertatzen da asteburutan irabazia asmori gabeko taldea naiz, baina irabazten ari naizen diru guztiarekin. Beste ikuspegi hori ere hasi dira arduratzen. Jendeak musikariak ere kasu honetan, haiek ere konturatuta daude ezin dela faktura bat aurkeztu hola, dirua ezin dela eta hori kontratu egin hasi dira Kataluniako enpresarekin. Bide hori jarriko dizuegu probetan, beste ikuspegia ere jasotzeko. Baitek esaten badizu ez dakitela ez zer, esan, zerbait bai, badakizu. Beste gauzatxo bat, uste batu dezula zertxo bai. Hor, guk askotan taldeei ematen dizkigu diru laguntzak ekintzak antolatzeko, bai?
Orduan, beraiek, diru horrekin, demagun ekartzen dutela, ez dakize musikari, eta bar, ulertu edanagatik, taldeak ere bidean jarri behar ditugu pixka bat, beraiek eska ditzaten agiri horiek guztiak, ze azkenean udalak naiz eta berak zuzenean ez antolatu ekintza hori, bueltaren bueltan, udalari etorriko litzaioke hor erantzukizuna, Subsidiarioki gerta daiteke. Subsidiarioki gertatu daiteke. Baina, esan dizudan kasua adibidez, jai batzordeari diru laguntza ematen badugu kontzertu bat antolatzeko, ez dakit, eta txonna daude, ez? Kasu horretan jai batzordea arduratuko da, ez? Kontratua sinatzeaz artista taldearekin, baina diru laguntza eman dizut. Eta zuk helburu gauza txukun egin, subsidiarioeki, arriskua egon daiteke udaletxeak aurra uste bat. Ikuskaritza lan hori behar den bezala egin ez duelako. Egite egoera izan etezkela... Kontzertu bat eman nahi dute herrian, ez? Gazteak dira, eta lanean daude, bestaldetik. Hori da, aipatu duena. Orduan, komentatzen dute, beraiek ez dutela kontraturik nahi eta ez ezer. Guri ere interesatzen zaigu, herriko gazteak direlako, eta hori sustatu nahi degulako, beraiek herrian ere jotzea. Orduan, diru kopurua ez da handia, 600 euro baino gutxiago, eta hori zerbait egin behar da, retentzioa egin behar da, ez? Eta nola justifikatzen dugu gastu hori? Epatu izuen bezala, diru laguntza bezala, sartu beharreko justifikazio bezala, edo ikuskizuna sortaraziko gastu bezala. Eta ez da egin behar inolako retentziorik ez? Nik ez nuke egingo. Seguridade sozialean eta ezarrera? Claro, eske, ja, lehenko kasu berdina da, ordaintzen baiezu eta IRPF-a deskontatzen baiezu, retenitzen bali baiezu, eta diru bat eman bali baiezu, ja, ulertzen da hor, harreman juridiko bat egon dela. Haiek diru irabazi bat izan dute, zurretentzio egin duzu guzanorentzat, beraz, lan horrengatik, altan daude, zeinek kotizatu behar du, eta hori sartzen gera, egoera komplikatuko batean. Orduan, olako, kasuak asko ematen dira, eta herrietan erretxena, izango izateke hori, diru laguntzena, edo gastuak justifikatzearena, baina retentziorik egitea. Eta orduan agertu da... Retentzioa zen moduan egiten duzu. Ez guk egiten dugu enpresa baten bidez, baina enpresa horrek gero kobratzen digu beza, ez genekien nola egin, orduan esan genuen, bueno, pues venga, egingo dugu horrela. Enpresa baten bidez, enpresa horrek kobratzen digu beza, eta gainera kobratzen digu besteak, seguridade sozialean sartzeagatik egun horretan ordu horietan, hori ere gehitzen zaio. Hori beste kasu bada, ez dira bolondresak. Bolondresak ez, zerbait kobratu nahi dute, jotxeagatik. Karo, baina hor diru irabazi badago, diru asmo irabazi badago. Eta zuk esan ezuna, bitartekari badago, eta bitartekin sinatu duzu kontratua, eta altan eman martzaile gizarte segurantzan, eta azkenean harreman laboral bada. Ja, baina orduan hori egin genezake enpresa horrekin ezer egin barik, eta sin más, adibidez, 400 euro. Ordainsaria? Sin más ez. Pues ez dakit nola egin behar den. Kasu horretan bai sartzen dira retentzioak noski, eta kotizatu beharra, eta kasu horretan bai. Nik ulertu dizut, hasiera batean, herriko taldea, herriko gazte talde bat. Plazan kontzertu emango dugu ostiralean. Udala ikusten du, ez dago arazorik, ez dakit, sortziatik 10etara, ados, oso ongi. Eta gero, haizu, ez dakit zenbak pasan nahi dugu. Ez zenbak pasatzen duten, ze faktura pasatzen dute, baina hori IRPF-a retenitzerik ez dago. Ze IRPF, ez dute dirurik irabazi, ez dute jardura profesional bat aurrera emateagatik. Eta, karo, eske, nahi ere, gazte talde bat musika egiten aritzea, eta 600 euro, joño, 600 euro, ere, etzera U2 edo, joño, ere, Ez, nik esaten dut udalak eskatzen die beraiei
Eta dirua da 600 euro baino gutxiago. Orduan, kasu horretan, bai, egin behar dela erretentzioa. A ber, azaldu berriz, Zillana. Herrian dago musika talde bat, Bai. baina haiek lan egiten dute. Orduan, nahi dute dirua jaso eta jazta. Bai? Orduan, ez aia interesatzen, ez kontratorik eta ez ezer. Orduan, guk nola ordaindu dezakegu diru hori legalki. Orain egiten duguna da, enpresa batekin hitz egin eta berria guk beraiei ordaindu eta gero beraiek harremanetan jartzeko musikari horiekin beraiei ordaintzeko. Eta nola arduratzen da bete behar fiskaletaz eta altangen bateaz eta? Enpresa horrek, Enpresa, kobratzen digu guri, Ba, oso ongi, beza, gehi, gainera, gastu. Kasu horretan bai, kasu horretan bai. Kasu horretan, pentsa, zuek udala bezala zaudete, bitartekaria dago eta gero musika taldea. Zuk bitartekarekin lotu dezu hori, eta bitartekaria edo enpresa hori arduratu da musikariei alta emateaz eta ordaintzeaz, jazta, gau problemarik. Gau problemarik. Kasu horretan noski retentzioa ongo dela, eta noski kasu horretan faktura Eta egon behar du, Kasu horretan bai. Kasu horretan bai. Hor harreman juridiko bat egon da. Eta zer gertatzen da hitzaldi bat emate etortzen denarekin, edo egun bateko, atxalde bateko tailerrarekin. Gure udaletxean ohitura dute, faktura IRPF eskontatzeko, baina ez zaio inoiz altarik ematen da. Tailerrak? Tailer bat, tailerra hitzaldi bat, bi ordutako hitzaldia, mai inguru bat, edo hori, orain tailerrak ez dakit, tailer bat ez dakit, edo kata bat, ardo kata bat, adibidez. Eta tailerra zeinek ematen du? Ikastaroak edo? Esaten den deun batekoa, no? Bai. Hitzaldi bat. Bai. Zeinek? Ni enpresa pribatua naiz. Ni kotizatzen gai naiz. Lan harreman bat dago. Kontratu pribatu bada. Irakasle batekin? Kasu horretan bai. Kontratu pribatu batein marko ezula. Ez. Bera irakaslea da. Bera altan emana dago. Ez dago altan eman da? Bere jarduera egiteko. Bere jarduera egiteko ez ezberdina da. Bale. Hor ezberdina da. Egia da. Kasu horretan bai, kontratu laborala. Egun batekoa. Edo ordu batzutakoa. Eta faktura, eta retentzioa, eta kotizazioak. Ordu horiekiko. Altak, bajak. Hori beste debate bada. Kontu honekin guztiakin, hor, arrisku bizia dago, ez dakit, hitzaldi bat, ez antolatzeko, edo, nolabait, herrian egiten dugun guztia, oso modu profesionalian eta egiteko, ez? Eta ez dakit, nik hor, ez dakit, nik uste benetako gaia eta ez dakit guztiona, nire kezka behintzat gehiago bide hortatik handi joa, Azkenean, herri txikitan, mila batetik, gero, udal langileok ere, ez gaude askotan gai bakarrakin, gaude 2, 3, inkluso 4 gaiekin, eta ezinezkoa da, hau dena gure lanarekin uztartzea. Baina hori baino larriagoa iruditzen zait, herrigintza eta administrazioaren artean sortzen ari dan amildegi ikeragarri hori.
bereziko elkartetaz, eta diru laguntzak edo berak esan duen bezala hitzarmenak sinatu beraiekin, gu bakarrik gaitu gabe, honek sortuko liguke irakasle horrela egin dezuen moduan, irakasle bat eta segun gaiez, segun nolakoa den, elkarte, izan behar do, ez dantzatalde bat ezin diozu sartu, baina igual, ez dakit, hitzarmenak edo diru laguntzak bideratzen ditugunean, igual, beraiekin harreman gehiago izan, eta ez dakit, elkarlan hori inbarko genduke, ez dakit. Eta ala diru laguntza horien bidez, ebitatu litezke esan ditugun gauzak. Eta honek arazoak sortzen ditu, aurrez jakin behar dezula urteko egitaraua, eta ez dela jakiten, eta Zu horrekin zaude. Nolabait lehen esan dizuena, eskatu justifikatzea alik eta gehien. Bagit esan dizuena, eunitik egun justifikatzea ezinezkoa da, baina behintzat... Ados nago esan dezunarekin, azken finean herrigintza edo kulturgintza edo ilardura askoekiko trabak ekartzen dituela guzti honek, baina dudari gabe udaletxeantzat ez da gai erresa, eta azken finean gauzak alik eta txukunen egin behar ditu. Eta biak esan duen bezala, eta lehen aipatu dudan bezala, nik uste azkeneko 4 urteko kontua da, eta ez bakarrik udaletan, elkarteetan, kafe antzokietan, eta lehen nola funtzionatzen zen, kontzertu bat iten dugu, sarrerak erdibana, zerbeza, pinpan. Guain, ikuskaritza egin, eta zer, nola? Egun honetan kontzertua, sarrerak egon zela, non dago justifikatua, tiketak, eta. Altan eman dizu, ez oso zorrotz jarri dira. Eta ez da bildurra edo sortzagatik, baina ondorioak batzutan, aipatu izudan bezala, Bilaonako kasuan, duela 8 hilabete aritu ziren musika taldeko musikariak udaletxean egon behar dute, zertan? Beste bertako langileak, eta haiek baietz, 6.500 euro. Egun batean 6.500, beste batean etortzen bat ez du, igual beste 6.500. Orduan, horra dezuet, alik eta txukunen egin eta olako egoerak ekiditeko bitartekoa jarri. Guk diru laguntzak ematen ditugu eta talde batek antolatu du diru laguntza horrekin zerren musika talde batek harri du eta izan ditu diru sarrera batzuk, sarrera kobratu egin duelako. Eta, klaro, azkenean, gero, hori zuritzerakoan beti taldeak esaten dizu, nik kobratu ditut 600 euro edo 1.000 euro. Bai da gai bat, pixka bat, guri ere geratzen zaigu... Tonto aurpegia. Esan nahi dut, hori berdin dela, berreun jarrita sinistu egin beharko genuke, eta 1.200 jarrita ere sinistu egin beharko genuke, eta sinisten dugu. Hola juten dira paperak. Baina hor, bueno, baina hori ere, esan nahi dut,
honetan ez degula ematen dirurik. Ja, bai. Orduan elitzak egingo. Baina lehen aipatu duguna, kontuz horrekin, kontuz horrekin. Sarrera jarri gabe madia eta diru sarrera bat izan baldin badu talde amateur horrek edo irabazi bat izaten nahi da, kontuz. Ez, kasu horretan... Bueno, atxedena ingo deu, ordu erdi izan ordez 20 minutukoa, eta 11etan berriz hasiko gea hori taldekako